onartuko dugu irabaziak gure osasunaren gainetik jartzea. Eta hori guztietan egon gara. Eta horregatik zoriondu nahi dugu gure militantzia, gure komunitatea. Aupa zuek! Maiatzaren lehenean munduko herri langileei begiratzen diegu ere. Elkartasuna da herrien arteko segurtasuna. Horregatik gaur Kuban dagola. Blokeo kriminalari ezetz esateko. Kubara eraman dugu milaka kilo elkartasun. 6 tonatik gora osasun material bizitzari heltzeko. Gaur Sahararekin gaude. Sahara herriaren autodeterminazio eskubideari bai esateko. Eta noski, gaur Palestinarekin inoiz baino gertuago gaude. Joan den urrian Euskal Herria geratu egin genuen. Orain, elkartasun flotillan doala, lurrez, airez eta itsasoz, bide guztietatik, genozidioa eta krudelkeria geldiarazi behar dugulako. Bidean geldiarazi nahi izan dute flotilla, eta Saif eta Tiago baitu egin dituzte, eta berehalako askatasuna eskatzen dugu beraientzat. Baina, naiz eta flotilla gelditu, gure elkartasuna ez dute geldituko. Herrien duintasuna ez da blokeatzen. Palestina, aurrera! El control de la energía está provocando guerras, empobreciendo a la clase trabajadora y llenando los bolsillos de unos pocos. Mientras pagamos más por todo, empresas como Iberdrola baten récord de beneficios y Repsol dispara sus ganancias en un 154% más. Es inaceptable. No vamos a permitir que la riqueza y el poder sigan concentrándose en manos de unos pocos. Es hora de que los grandes capitales paguen. Euskal Herria dijo no a la OTAN y hoy lo volverá a decir. No a la guerra, no a la Unión Europea sin proyecto social y dependiente de intereses externos. No queremos más militarización ni más rearme. Apostamos por otra política industrial, con participación social y una transición ecosocial justa. No al negocio de la guerra, no en nuestro nombre. Eta garrantzitsua eta ezinbestekoa izan da Euskal Gazteriaren ekarpena. Horietan guztietan, eta gutxi barik, topagune arrakastatsua antolatu dute. Herri honetako gaztea ez da individualista, ez politizatu gabea, ez pasiboa. Euskal Gazteria bizirik eta martxan dago. Segi hortzak erakusten bizitza osorako prekaritatera kondenatu nahi zaituztenei. Eta gogoan izan, hemen gaituzue, bidelagun gaituzue. Euskal Gazteria, aurrera! Eta orain gurekin, Julu Erneiko kidea. Bizi dugun garaina hasi honetan, inoiz baino beharrezkoa da zapalkuntzari gabeko jendarte baten aldarria lehen lerroan jartzea. Horretarako, bidean ari garen hontzat, gaurko eguna antolakuntza, konpromiso eta borroka eguna da. Bizitza eta kapitalaren arteko talka gero eta bortitzago jotzen du. Eta ondorioak gero eta argiago pairatzen ditugu. Prekarietatea hedatzen ari da. Bizi baldintzak gogortzen eta etorkizuna kolokan jartzen. Baina egoera honen aurrean, gazteok ez dugu atzera egingo. Martxoaren 17ko greba orokorrean argi esan genuen, eta argi erakutsi genuen. Lehen lerroak hartzen ari ditugu, kaleak bete genituen, ahotsa altxatu genuen, eta borrokarako determinazioa dugula argi frogatu eta argi erakutsi genuen. Martxoaren 3ak ere, norabide berean kokatzen gaitu. Borroka, memoria eta antolakuntza direla bidea. Gazteon indarra pilatzen ari gara. Borrokaz, borroka, eta argi erakusten ari gara, ez gaudela prest zapalkuntzak onartzeko. Egunero eraikitzen ari gara, bestelako etorkizun baten oinarriak, elkarlanean eta konpromisoz. Euskal Herrian,
jendarte sozialista eraikitzeko ezinbestekoa da burujabetzan sakontzen jarraitzea, eta prozesu independentistan indarrak jartzen jarraitzea. Gure herriak baditu berezko baldintzak eta beharrak, eta horiek aitortuak izan behar dira. Horren adibide argia da gutxieneko soldata propioaren aldeko borroka, bizi baldintza duinak bermatzeko giltza. Prekarietatearen aurrean lehen kolpea jasotzen dugunontzat. Aukera historiko baten aurrean gaude, eta ez dugu alferrik galduko. Metatutako indarrak batu, borrokak uztartu eta jauzi egiteko unea da. Ausardiaz, determinazioz eta antolakuntzaz. Sistema honi aurre egin eta jendarte justuago bat eraikitzen ari gara egunero. Gazte independentistok lehen erretan gaude, eta horretan jarraituko dugu, eta horretan berresten gara. Eta gazte independentistok argi dugu non egingo dugun. Guk hemen egingo dugu, Euskal Herrian egingo dugu. Gora langileon borroka, gora Euskal Herria sozialista! Eguerdion guztioi, maiatzaren lehena dugu gaur. Chicagoko martiriak gogoratzen ditugu. 140 urte bete dira sarraski horretatik hartatik. Hain zuzen 8 orduko lanaldia eskatzen zuten milaka eta milaka langile Chicagon garai hartan. Eta greba hori zapuztu zuten. Eta guk langileon memoria bultzatzen dugunez, martxoaren 3an diogu hori dela gure maiatzaren lehena, eta gaur martxoaren 3ko sarraskiak ari dugu gogora edugunean jarri. Memoria, borroka eta antolakuntza aldarrikatzen ditugulako. Gora maiatzaren lehena, gora martxoaren 3a. Orduan bezala, langileen aldeko politikak behar ditugu, enplegua zaintza eta ondasuna banatzeko politikak. Zerbitzu publikoak sendotu behar dira, hezkuntza, osasuna eta zaintza eskubidea bermatzeko. Zaintza eraldatzailea eskatzeko parte hartu genuen greba feminista orokorrean, eta jarraitzen dugu horretan mugimendu feministarekin batera, eta parte hartuko dugu ere maiatzaren 10ean jardunaldi nazionaletan. Euskararen kontrako ondarraldiak tamainako erantzuna behar du. Euskaraz lan egin eta bizitzeko eskubidea aldarrikatzeko langile euskaltzale guztiok kaleratzea behar dugu. Maiatzaren 9ean dako hitzordua Bilbon, eta gauza bera ere egingo dugu ekainaren 13an. Euskal Herrian, euskaraz. Etxe bizitzaren gaineko espekulazioarekin amaitu behar da. Lehen aldiz, maizterren greba antolatu dugu. Alkiler seguroko maizterrak antolatzen ari gara. Eta horretarako egin dugu maiatzaren 6an deialdi berezi bat maizterrak antolatzeko brigada inkilinoak antolatu ditugu. Santa Bárbara plazan goizeko 12etan. Eta Vitalkilerren ere 6 sindikala sortu dugu. Bizitza duinaren alde aitzindaria gara ere, eta harro gaude horretaz. Enpleguaren defentsan irmo ari gara leku askotan, baina gaur begirada jarri nahi dugu aigalaldean. Eskualde osoa ateratzen ari delako kalera enpleguaren defentsan. Txalo bero bat beraientzat, hori bai duintasuna zuena. Eta orain, aipamena egin behar diogu, eskualde mailan edo Araba mailan borrokan dauden langile guztiak. Eskuartze soziala, administrazio funtzionala, etxe-etxeko laguntzako zerbitzua, hazten sortu, Arabako metala, saltoki, primafrio, udala, zuton, aipatu nahi dugu ere eta tranbiaren mantenu zerbitzua egiten duten langileak, lortu dutelako aurreakordio on bat, zorionak zuei.
Eta ezin aipatu gabe utzi Arabako adinduen egoitzetako langileen borroka eredugarria. Azken urteetan hemen egon dira pankartarekin, baina lortu dute izan dena. Guretzat ez da nahikoa, baina gure jendearen lanari gabe, labeko militantziari gabe ez zuten lortuko. Hau pasue! Aipatu nahi ditut, bi borroka orokor ere. Bata, gutxieneko soldataren aldekoa, aipatu den bezala, greba orokor bat egin dugu. Gutxieneko soldata duin bat lortzeko. Eta bigarrena, pentsio duina lortzeko borroka. Pentsionisten borroka nekaezina. Hor daude, gelditu gabe, pentsionistak borrokan, beraien pentsioa, baina batez ere gure pentsioen alde. Hau pasuek ere. Lanean ari gara arrakala matxista, arrazista eta beranaldi arrakalak bukatzeko. Eta berandu baino lortuko dugu. Guk ez dugu inor bazterrean utziko. Nosotras lo tenemos claro. Defendemos a todos y todas las trabajadoras. El reciente decreto de regularización masiva es una victoria y este sindicato también ha aportado ahí. Estamos dispuestas a facilitar, a ayudar, a implicarnos en los procesos de regularización. Regularización, sí, pero derechos también. Estamos luchando contra el racismo laboral porque no vamos a permitir que los trabajadores y trabajadoras migrantes se instrumentalicen con mano de obra barata. Ez dugu inor bazterrean utziko. Lortzen ari gara, greba orokorraren emaitzak ikusten ari dira jada. Negoziazio kolektiboan nabari da grebaren indarra eta zenbait sektoretan onura nabarmenak lortu dituzte. Tartean, estatalizatuta zegoen kolektibitateko lehen lan hitzarmenak lortuz. El salario mínimo propio digno es una medida necesaria, justa y viable. La patronal y los gobiernos la han despreciado, pero la lucha sigue. Esta es una carrera de fondo y vamos a conseguirlo. La demostración de fuerza de la lucha, de la huelga, mantiene viva esa reivindicación. Nos ha dado más fuerza y legitimidad. Y como respuesta a esa huelga, han presentado en la mesa de diálogo social un acuerdo que no mejora las condiciones laborales y salariales y que no ensancha el autogobierno. Y deja en evidencia las hipotecas que tiene el gobierno de Pradales con Confebask en términos sociales y con el PSOE en términos nacionales. Igual que la alianza que mantienen aquí en Araba el SEA y el PNV con Ramiro a la cabeza, que les regala 100.000 euros para que siga cruzando el fantasma del absentismo mientras no dicen ni hacen nada ante los accidentes laborales, ante los 6 trabajadores que han muerto este año en Araba. Ya está bien de esa alianza criminal. Aipatutako akordioak Jaurlaritzaren izaera autoritarioa erakusten du. Eta 3 helburu nagusi ditu. Bata, Confebask zuritzea. Confebask ez da eseri negoziatzera eta presionatu behar da patronala. Eta babes politikoa eta ekonomikoa kendu behar zaio eta ez zuritu. Sindikalismoa, bigarrenez, sindikalismo otzana hauspotu nahi dute, indartu nahi dute. Greba orokor bat pasatu, beraien gara, joan dira, UGT eta komisiones, otzan, beti bezala, diruaren truke, horrelakoa dira beraien. Eta hirugarren helburua, klase sindikalismo soberanista zigortzea, hor daude mehatxuak, diru gabe ustea,
entzun gaitzetela, ez dute lortuko. Borroka da bide bakarra. Gurekin jarri daukate gaituzte bitikilduko aldarrikapen eta borroka egun honetan gure apostuan berresten gara. Sindikalismo borrokalari, independentista, ekosozialista, feminista eta antiarrazista bultzatzen dugu, jarraituko dugu garatzen. LAB zabaltzen jarraitu behar dugu, baita hauteskunde sindikaletan ere, sindikalismo eraldatzailea praktikara eramatiko. Gure herriaren askapen nazional eta sozialean LAB da langileon errealitateari hobekien erantzuten dion sindikatua. Borrokan jarraituko dugu, gure estiloan, humiltasunez, baina gogoz eta ilusioz. Horretan sinesten dugulako. Gora LAB! Gora langileon borroka!